Kaixo, ni naiz Tximeletako irakaslea eta lehenago gure ikaslea eta zuzenduko ditugu berak egiten dituen akats garrantzitsuenak, batez ere berriko gorputzaren daudenak. Lehenasiko gara buruarekin, hori nola egiten duzun zu. Hemen ikusten zaigu nola burua eta besoak aldi berean sartzen dituen dugu, eta saiatu garena lehenengo buruak sartzen eta gero besoak. Lehenengo burua eta gero besoa. Eta gero egiten dituen akats garrantzitsuenak berriko gorputzaren dira hanken asimetria, ez dola aldi berean bihantzak mantentzen, eta nahiko bananduta dituela denbora osoan hanka. Berriko da egiten duzuzuk, hemen ikusten da nola asimetrikoa den, eta ez dira hankak bat bazera dira. Azkeneko duguna da hankak batu, eta hori da, simetria horrekin da. Impultso hobetoa hartzeko, eta azken finean tximeta hori duteko. Ara batean orain buruara eta hankena. Hori da, zaitu la simetria. Eta listo. Kaixo, ni naiz, irakaslea, eta Markel ikaslea, eta gaur bere bulareko akatsak ikusiko ditugu zein. Azteko esan behar dugu, goiko gorputzaren orokorrian bere mugimendu nahiko egokia dela, baina beko gorputzaren batzen beste. Orduan, akats nagusia, lehenengo akatsa, da hankan propultsioa, enpeina egin diteula, hankan goiko partiarekin, hankan azpiko partiarekin, hankazpiarekin berriak. Markelin, uste bezala, hemen hankak gora egotzen ditu, eta gora egitean, honekin ditugu impulsoa, honekin inberrian. Orduan, egokia izango ditzake, hola inberrian, hau, delauna pixkatigo, eta gero hola egitea. Pum, eta hor honekin egitea. Gero, bideoan ondo ikusten bezala, hankak ez iguazte oso simetriko. Ezkerreko hankak gehiago zabaltzeu eskuikoa baino. Horrela gutxo. Ezkerreko hankak gehiago zabaltzeu, ze azkenean, dena esan dut bezala, zean belaunen flexioak gari egitu, sorbaldana. Aldakana ez. Orduan, aldakana egitean, hola egin, eta horrekin emango jo ere, eta orduan, bilako bateak simetrikoa jongo dira. Hola. Alto. Ta, azkenik... Ta orduan, azkeneko akatsa, ikustez gau lehen egin bezala, hola egitu. Orduan, hanka oso gora egotzea, hanka ez zikua, hanka berez kunberko luke gorputzan ardatz igualia. Baina asko igotze dituen, eta gorputza urazala baino pixkat berago daun, orduan hankak urazaletik ate egiteia, gero enpeina egin urazala kolpatuz. Hau da, akatsa izango ditzake, hankak eta iruditu horretatik, ez zikua zilako gorputzan paralelo. Orduan, hola hankan, aldakan flexio egin da, eta hola egin da, gutxi gora bera, hankak hainbeste etziak gora egoko, eta gorputzarekiko paralelo formuliak, hola izango genuke. Eta, hauxe izango. Kaixo, ni Hugo naiz, irakasla izango naiz, eta hemen daukagu Ibon, ikasla izango dela. Ibon hiru akas nabarmen ditu, bi goiko gorputzara izango dira, eta bestea goiko gorputzara. Lehenengoarekin hasiko gara, eta Ibonen mugimendua guztituz egiten duela da, eta ez duela errorido egiten. Hau da,
Besoa guzti luze botatzen du eta ez du sorbaldearen goiko mugimendu egiten. Orain egingo du ondo egon. Hori da sartuko dugu, hori da. Gauza da, sorbalda gora mantentzea. Hori da, eta hori izango zen lehenengo akatsa. Bigarren akatsa izango da bultzada fasea eta trakzio fasea ez duela ondo egiten, ez duela egiten. Gauza gora mantentzea behaz potolaekin. Sartuko dugu besoa. Hemen ukondoa tolestuko dugu pixkat. Eta bukatzerakoan bultzada fasea egin dugu. Egin gaizki egiten duzun bezala. Ez du mantentzen gora behaz potoloa. Eta guzti egiten du. Orain ondo egingo du. Tolestuko dugu ukondoa. Eta bultzada egingo du. Hori da, betiz egin. Eta azkenengo akatsa izango zen aldaka ez duela erabiltzea eroskita bat emateko. Hau da, bakarrik belaunaren mugimendu bat daukagu. Egingo du gaizki dain. Bakarrik belauna pixka atorezen ditu eta aldakak ez ditu mugitzen. Eta ondo izateko egingo zen aldaka mugimendu bat eta belauna pixka atorezen. Egingo du ondo Hori da, hau da, aldakaren mugimendu bat existitu gara. Hau izan dira ikasatxak. Kaixo, ni Marko naiz irakaslea eta naitz ikaslea eta bere crawl estiloan dituen akatsak zuzenduko ditugu. Lehenengo akatsa izango litzateke ez duela ardatze vertikalarekiko errotazioa egiten. Hau da, ez dago erroridorik. Hau da, azken finean, bera horrela jaten da eta egin beharko lukeena da errotazioa. Hemen ikus dezakegu, adibidez, enaitz egin normal egin duzun igeri. Eta orain saiatu errotazio hori egiten. Hori da. Eta horrela hidrodinamikoa izango gara. Eta hori izango litzateke lehenengo akatsa. Bigarren akatsa izango litzateke trakzioan zehar lau fase ditugu, sarrera, heltzea, tirakada eta bultzada. Eta enaitzek ez du bultzada egiten, edo oso gutxi. Orduan, saiatu egin normal. Hemen ikusten dugun moduan, hemen segidoan uretatik besoa ateratzen du. Baina hemen egon beharko litzateke besoaren estentzio, ukondaren estentzio bat, eta horrela besakada bakoitza askoz ere hobeto aprobetxatu. Eta hirugarren akatsa izango litzateke eskua uretara sartzen duenean, hau da, sarreran ukondoa askoz ere aurrerago dagoela. Saiatu normal egiten naiz. Hau da, hemen ikusten dugu, sarreran ukondoa askoz ere aurrerago dago. Eta egon beharko litzateke gora apur bat eta gutxi gora bera sarreran ukondoaren parean egoten, sorbaldearen parean egoten ukondoa. Hori da. Eta, gara aipatzeko baita da, ez dituela atzamarrak elkartzen. Eta hori, sarreran batez ere oso ondo ikusten da. Eta beraz, hau oso errata izango da konpontza, atzamarrak elkartu, eta horrela inpultsoa askoz ere hobeto aprobetxatuko dugu, eta trakzioa batez ere. Eta hau izan dira, crawl estiloko zuzentzea akatsa.